Terrenua, Lasartean terrenua zian bost ayuntamendunak. Bostenak, eh? Hipodromaldia zan Donostiana, eta Donostiana zaitzeu. Michelin partia zan Usurbiltek juga. Usurbiltek zaitzeu. Parrokia don hori, Lasarteko zentu ez dene, hori da Hernani. Goinkale esateana, eh? Goinkale oen parroia arantzazuduna da, Zumaburu eta hori, hori zan Urnieta. Eta txitxatni bez pagizu mundu ontzea, restaurantia txitxatni bez, txitxaterin beztik Andoain alde gorra etxe batzu badia, hori zan Andoain. Eunetatik laroita moz baino gehiago, bizi zan Hernani eta Urnietako terrenotan. Orduan, Lasarte, egin zan, Hernani, Urnieta eta Andoainko terno txiki batzukein. Lehen bat azarra gero ezte egin zan, eta guan, handana, haizu, diferente, oso diferente. Nien jorzen, zitxioten hiltzen egin zela, baina hemen Lasarra dik jute zan, hemen ari bazarra jau izan. Da josetzela dira, difuntua, jute zan, da nigu neskago eskora eta, itxe horre fikta, amar urte gata, egin zan, da lehen no. Itxe horre hiltzen egin zan, goldien, emizonak, izonak eta ez zuen, umeik izango gara jenen, da, itxe horre hiltzen egin zan, eskola honbi horrean, itxe horrean beste idila hon zen, atxonan, atxan launa, eta izaz honzian, izu. Bazarri zerra eta testien zaunako, eta itxe horrean dola asko temen zen zen, honan. Eskola honbi horrean. Ez zan lan errexe izango eixe? Bailan horrean, ebili. Baina zuzendu. Bai, zei zuzenean, zei ontzo. Bai, du, atzien honak. Bai. Luzia, jeki, egun azaltzeko eta goldea, eta hola, hori bitzein. Aurra horna, txarrantxe okarra marrua zatu zide, hagin azalak, danak azalak, dana jat arratu zedion orduan. Uain zan, uain etien, baina ordu bai, orduan dana ahi egin, uain dana jat arratu eta jarri, da jo, simorreatea, da, uain zabaldu, da jo, goldetu, da jo, goldetzien, jo, harri egin, bost zumileko harri egin, da, uain harri izkarriatu, da, tira, iregin, ahi, antxe, bultaka, hor eta hor nire, hor pixka jarri erte. Baina, tratoria, bi hiru pasaren manazio, jartzen ondarra gozera lura jartzen dut, baina errezete baina, hor duen, etzan, hola goian. Sardu egiten, zu tokatu zea, zu ibilizea? Sarra biltzen bai. Biltzen? Biltzen, itzen gizonak. Guk bildu, saria, hola, kopa, hola kartzenakin, eta kiskitea. Makil bat hola, eta puntan hiltzia hola. Eta hartu hola, eta taka, zeh jo, eta zeh betetzen zanean, sako egota. Eta gero handikan, zera. Sarro etxeko tokia. Tolarea? Tolarea, sakuk, eta anustu, eta anzarro egin da. Guri atolariak abitze zituen ez zara ondila. Industrialat izateko partez guri atxikila zan. Hamar karga. Txontxortuta eta inak geho jartze zian olak, patxolak, deitze zailo patxan gainean jarritako olak. Gero trunkuak jartze zitzaizkan trabezka. Eta ua zanpatzeko zan urkatxua. Eta itze zan ua prensa. Lehen odan eskuz itze zan, baina gero motor bat bat zeon, bai errotako eta bai hortako, utilizatzen genuen, amai matxakako, jarri zea batzuk, kurpila batzuk, egurrezkoak, etxien indagoak, aita behak egite zituen, eta bere sinfina mitartez da, ez erratinik ezautuet, prensan, balinkakin, jendia etorri zai, bultzaka o tiraka. Arraunian bezala tiraka, eta klik-klik-klik-klikun, eta tira, eta berriz golpeka. Eta 1800 da, 1848an, entorri zen Brunet kompania. Brunet zen Donostin bez katalanak, eta Donostin bizizinak alkateri izana, eta hori. Eta hori jadagoen hortan, zen herribera oso saier, zabal-zabalak eta basarri bat. Eta hori guztat, joi bai aldamenien, eta gustatzen zitzaion bat entokila zen enpresa atitiko. Eta egin zuen, aritja, eta aritjak oialak egiteko enpresa bat. Espainin zen, importantena, hemen zen.
seireun laun den garaileetan, seireun launetik gora lanetik zen. Eta egin zuen, orduan, etxiakin, lantoko diazgainea, etxiakin zituen. Ama irurtekin hasi zinean, Bruneten? Bai, ba, guatzen ez. Lan haimiertan, zerbait eta haimiertan. Eta orduan, ba, ja, hoi zehatu dinan, oinezun, etorri. Hori gaino emendik? Bai, oain bezala ez duen autobusik eta ba, itxonguzik eman jo, gutzeko ez. Nolako karretera zan orduan, kamilo hona zan, o...? Bai, bai, tranbiria. Hemen tranbia pasatzen zan. Tranbia eta merkantzia ere bai, hain horra harri jakatzen zuna. Eta horren bastarretik gutzen zinaten? Bai, orduan ez zan bildurrik ja. Kotxik izan da, bueno, izan uzien baino, ba, oso gutxi. Gero, bueno, gero, Michelin, Luzeriaga, eta, bueno, hortzan Zerra, Kordagoitia, eta telefabrika eta horiek lehenago zianak ez. Telefabrika eta ez nun, ez dut martxan ez autu. Nola. Michelin mintzatu, hain Michelin uste dut asko hasi izango zala gerra ondoren nian. Gerra ondoren nian, hemen inguruko baserritako duak asko zian. Gure aurrekuak ere Michelinen lanian ibiltzen zian batzuk o bastante, eta gure edadekoak Ila, baserri guztitatik, askotatik han behintzat. Da, gaurtik aparte, hemen zeon golfa. Da, askok, biharango soldata, golfatik atatzen zen. Bai? Bai, bai, baina bai jo. Etortze zian senyorituak eta jokatu bia zuen, da, Kadiz, esatezen zainoan. Da, Kadiz, ematezun boltza, da, bola nun gelditzen zen, markatu, da, ala, no egiten zen. Baina soldata, batzuk eta ziren, izan, oso poliki, eh? Da, horti pasaia, gazte jende asko. Da, profesoreak eta hortik ateia, eh? Lasarteara, profesor asko, ondari bin, hemen batzo zabalene bai, zarautzen bai, hemen di, lasartearak, eh? Ahi, dedikazik jo gehiago izan duena, ba... Azte jolaz, zatezian? Buah! Dane, zatezia. Hoa emezela ez genduen, zait. Hola, haitzeko. Ordo, pentsatu jarra zen, ezen gauza. Lau trapo bilatu eta... Sokatei jarri eta fugolian, da... Ezen gauza eta... Da, alinke, zatezan, pasean, makilakin. Punta atea eta lurrian sartu eta kaletezunak hartu jolatan da, dios, bihaldu, kristanetxea eta ez da izan golpean man bihertzean, partida irazteko eta alauko sakanikaz, ba, kriston, zeta. Eta kaniketan eazko biltze ginen, neskak biltze zian lastabaz eta saltoka. Eta lastabaz eta saltoka, kui biltze zian, horuz, buhat, zan, bueno, mutile bat ikusten behar zuen saltoka, ui, zea ita, oi. Jostaliuk, ez zen jostaliuk. Sumatu inbiar. Muñekan bat baldin bat, baina muñekak egin ite zituen. Etze hon diruik, etze hon. Fulian ibiliko baldin bat zane, zea, balode balta, balode egez. Ego nolatxe, ego trapuzarra gineo, nolatxe sokak ginda lotuta eta horzi bizi ginen. Da, baloi zarra bat, gomazkua bat eta egarzen zuen, derbete puska dezan. Da, bat ere, orduan, pelotan ere. Hua, ako lehen esan dena eskola azpiko zegoa, kontsejo pia, hola, bestela, zera, tigide zaman, antzan, pelotan lasaten ibiltzeko zera. Frontoia? Bai, han ibiltze ginen. Da, mesetan, ian deten da, mesa aibali mazua helizan, hau azilean barztoia gintorretan, eta bi aldutia ginen.
Molestatu ginen, pila jarrauk, motekozkarrakan, pelota emiliatikan, elizan zaldan jendiei, baina, ba. Hemen ginen, iru talde. Basan, Goinkale. Bestiak gu ginen, El Centro, eta bestiak zia, La Calle Estación. Eta gu, ja, sekagun gure zea, hor, gure jolasak eta kotxiak ez zeuen, bueno, bazeude, baina, ni goatzen ezke, ni patinetiak inibile naiz, hemen korrikan patinetiak ez dakit, ez dakit zeinatio nahi dula, eta eskurpila jartze zuen rodamientos eta brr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 
gerrako lehenengo unaz, lehenengoa, nola enteatu zinean? Bai, orduan nik amarra maika urte nituen eta bai. Goguan dakoat, egun batian nola etorri zian atxan lehun batzuk, zatoztila, militarra zatoztila, eta aldeinin bihar gendula. Eta ama aurduntzeon, eta amak zeitzun ez zinez. Gu ez gementik anaterako. Eta gau hartan, amak esatezun, gelditxu be ibilizala jendia kamitxuan Bilbao aldea. Da, Eibarren ustez gelditxu ziala gure atxan laun noi eta han hil zituen. Betzazu, ze gorra zen. Gure onduan bizi zen Arategiko gizon bat, kamioia bat zeuden ganaduakin ibiltzeko eta bar. Ta han sartu ginen, ez dakit zenbat gauz, eta zautza. Guk atzian, gaut, kabinean nire ama zena Xavier anaiakin, txikila. Ta aita eta guk irurok atzian. Ta gebatzen naiz, biakian braro, aizea eta bar, eta kamila zeuken zerriña, eta bueno, begitana bete, eta bueno, odisea bat izan zen. Eta orduan tiroteua zegoen, Santa Barbara titxan. Horia mendia. Horia mendia. Eta gure etxetxoko, etxe aurrean, zukaldien aurra aurrean, petrila zegoen. Petrila. Eta soldaduk, han egoten zian, makurtuta, petrilatzean, Da, handikan, tirua gora. Eta izebak eta danak zukaldean ondila zan, zukaldean sartu, leio ondila zan, koltsoi bat. Este, koltsoia lan asko, koltsoia lego koltsoiak. Han koltsoia ondi bat jarri, Eta deskuiduan balak etortzen bazien gure etxi harta, balak ez dira pasatzen koltsoitik. Zeak, ardi hilia, hor jatzen dira lotuta. Balak. Euskara da orduan, da, bizka giosi horre, bizka bilorak. Bildorak gu galitzen dugu ez genekin da. Kuadrile, lehen dihute biltzen dugu kuadrile baina, eo zinei gola, pa, hablen kristiena. Atentzio zinei, matatzio zinei, gaina arroz dira zegoen. Zer, zu kontra jarrezta zinei da, ego guarda zilea zegoen, jaba, zu gaztitu zinei guez. Euskaz, poli, gu galitzen dugu. Gue, geho pizketan erretta pizketan hartu duen duen, eta bierge, euskor pizketan. Erna nik hundareko batzen, koharri nahi nire batean emakume batean, jasu, eta izan zikun. Bueltan esan zen, goatu zikun guztik eta alde egin, biztetik eta. Ola, hartu duen dugu, ez pa, alein goi joa. Malasik jasean. Baina noski zaila da, porque zu euskalduna zea, etxien euskalduna euskara zitzitzu, eta nozik eta behin, ba, hombre, ata itezuzu. Nei umien itzan, eta emakume batek matrailako bat eman zian,
porque euskeraz itzen nulako. Ta nikun izan etxea amana, ta ama izan egin baina izaitaztuko. Ama beha, jodan nagoa, jodan emakume batek, eta esatzezu, eta bai. Ama esatzen, eski esan, esan egin bai, ama bai. Ni handik egin ez zenien, nikoik, eta bizi baldima, nik esango jot. Hume esango jot, bai izanek. Napar bat, eta hor aurroko etxen bizi zen da, Beko Andrea Euskaldun puru ba, eta uago jen, laugarrenen da, ua, zero ez talegoa. Egun batean bilok Andreoi Mikeli deitzi jo, emakume argilea da oso eta. Bilok horre izketatu geha, da, kale aldea abitu ginen da, naparra ire bai. Da, jode, hablar como manda, tío, como Dios manda, jes. I gu emengo gaitu ge, gu emengo gaitu ge, gu euskalduna gaitu ge. Da, i eharren erretik etorri eta, onbeste urten hemen da, ik kapazidadik ez, euskara ikasteko baino ehorra nahi iztekelako. Ik izkatu gu matxe, guk ibai. Zan joan, ik gu matxe izan bagen joan, guk arreta hartu berban pixkat, ikasteko bauen gara jare, urte pasatuko meste. Gioztik egin, kidea garri dira launa zen, josur, beti handik handa hemen dira hola izan, beti, izan legun itzala. Bai, joe. Baina egitea ba, haizu, gu hemen gok eta gu gehen izketan da alare atentzio bat ira gui. Gukin nire atiak lutsa izatezu. Dan erdera zitu egin du. Eta nire atiak pena hundi jartzezu bere uniak erderaz. Eskola etorri eta erderaz. Jolaztea etorri eta erderaz. Eliza etorri eta kantuketa. Oie, bueno, erdi erderaz eta erdi euskeraz. Baina eskolan dan erderaz. Eta gu dan erderaz jolazten. Eta gero hasi ginean anai arrebakin erderaz. Eta etxian erderaz. Eta nire atiak izan zuen zea bat, lutsa bat, etxi hontan ez dezute jango, euskeraz espaldima zute egin. Eta goziare pasa dugu, gozia. Gotzen ez, Jesus. Nik arroz prejitu bat jartzen baziaten, ez nun bukatzen nahi, bukatu nahi. Zatiken ez nekiten noiz jango nun beste bat. Ogila, biltza. No, gaizki. Gero baserritan esaten du hobeto defenditu ziala da. Asko ze hobeto, zatikanik nire amazpitikoa. Eta handi bialtzi ziuten pepiparrak, patata, graziko horri. Osea, gioni auxilio sozialek jaten ondu nitzan. Auxilio sozial. Etxetik, gu. Karo, etxe ondiruik, etxe honez erre. Gaizki. Gaizki. Kaleko jendea, ostia, gozia pasatzen zuen, eh? Gozia de gozia. Eta esaten ditut gu, baserrian da fruta eta asko zehatzen genduen da bar. Baina baserritan ere familia hondik izate zian da. Ni gogatzen naiz orduko bazkarien, baina ehuneko laroita hamarrean baurunak jatzen zela. I punto. Eta potajei botatzen zitzaion urdai puzketa txiki bat, eta hua partitu eta ez postre eta ez kristo, eta ogila. Hemen ogila, hola pixka jaten hasi ginen, berroita zortzian hola, eh? Eta hori juare ez, hori juare grasakin da. Goatzen, ez pentsa miseri jazan, eh? Hemen itxeiko guenetan, hola xe jarri zian. Baina, a ber, baurunik ez izan falta, kaluak ebai, esniare bai,
Baina ez pintzak alien broma izango zenik. Asko gaitzen, no, jo ne pasau hambre, baina nahikua, eh? Nahikua hambre, eh? Eta estraper lugan eta erostea zen? Oh, ez. Baina guatzen, gua etxean ondote pasazan, el tres txutxu, pampronika. Han nola botatzen ziren gozan, gotxetik erik uste zen, eh? Ni gogoratzen naizena da, ogila, eamate gendula eskolatik etxeakuan, eamate gendun, ogila tokatzen zailona. Eta gutzako ondixi bat atxantzako, berz-bertsa eta txiki-txiki jatokatzen zailon, atxai, ogila. Gure amona, zanak nik ezautu nuen gutxiki jo bine, etxian itxezun ogila. Amonak itxezun etxian ogila. Baina geho, estraperlokoa eman bier ezate gendun, ezatek antokatzen zailun oso txiki jazan. Arekin etzion pasatzei, hoi bai. Eta estraperloko gilea nola txuri-txuria eta nola ekartzen zituen Hernani aldetik, eta hemen saltzeko ekartzen zituen dendeta. Eta guak biztan eukitzen zituen dendan atzeko aldian. Eta jute ginen hemen, zera, galardi ezautuko zinuna, eta ainamak nola esatzen felixi, izerantzako gilea eta hartza zu ezeok. Atzutik hartu eta nola ematen genduen. Askotan birian pusketa bat kendutare bai, zatik izatezan lain goxua.